herria mila eliza aldizkari modura, naiz eta gure konpromisoa ez da amaitu, baina aldizkari modura amaitzera doa, ez dugu euki arrazo ekonomikorik, gogo faltarik ere ez dugu euki, eta horren proba da guk jarraituko dugula beste bide batzutatik herri honen alde egiten, ez dugu jakin edo ez dugu lortu errelebo bat egotea. Aldizkariak beti 3 kolektiboren inguruan funtzionatu izan du. Kristau elkarte herritarrak, Apaizen koordinakundea eta aldizkaria bera noski. Apaiz koordinakundearen apostua beti izan da, herri eta klase ikuspegi batetik kristautasun herritar bat indartu. Kristau erlegioa gure herrian nagusi izan dena hori gainbehera eta horrela jarraitzeko itxura dauka. Orduan, gaur egun beste espiritualtasun bat indartu behar dugu. Hau da, ez da gehi izatetan espiritualtasun laiko bat. Kontutan harturik, Eliza fenomeno soziologiko bezala esan dut badala sinizkizun batzuen, errito batzuen eta ospakizun batzuen erakunde kultural bat. Baina, klaro, hori guzti hori bide bat baino ez da. Eta orduan, bide horrek eraman behar dau, azken baten gizazemei askapen bat ematera. Eta gure asmoa da, Eliza ez daitela gelditu formatan. Ez bere, jangoikoak nahi duen askapena eman diela pertsonei. Eta pertsonek herri baten bizi dira. Eta orduan herriak nahi eta nahi ez balditzatzen dugu pertsonen bizitza. Eta gure kasuan gainera, hain historia gogorra bizi izan dugu, eta oraindik ere bizi dugu, ukapenezko historia, gure herria ez da ezagutzen, ez da aitortzen, eta orduan guk uste Elizak horreri erantzun behar diola. Orduan, formak eta estruktura da gauze bat, eta benetako Elizaren eginkizuna izango litzateke hori, pertsonei askapen bideak ematea.